Ekitaldi bat aukera aparta da zure burua erakusteko, nortzaren kontatzeko. Zure buruan, zure hirian, zure markan, besteek nola hartzea nahi duzun eta besteak nola sentiarazi nahi dituzun pentsatu behar duzu. Ekitaldi bat pertsonak eta ideiak elkartzeko, partekatzeko, eraikitzeko, ospatzeko eta eraldatzeko unea da. Ekitaldi bat elkar ezagutzeko aukera da, komunikazio virtualetik irten, distantzia urratu eta gure publikoarekin harreman iraunkor bat sortzeko. Polite Events gure burua agerrarazteko laguntza da. Komunikatu nahi duzuna lortzeko, esperientzia paregabe eta errepika ezinak asmatzen, diseinatzen eta gauzatzen ditugu. Zeregin hori errazten dizugu, prozesu osoan gertatzen diren egoera koordinatzen, antolatzen eta ebazten ditugu, ahalik eta kalitate handiena bermatzeko. Urteetako esperientzia dugu sektorean eta horri esker, gauzarik harrigarrienak proposatzen dizkizugu. Hori guztia beti, alderdi humano proaktibo eta hurbilenetik. Polite jarrerarekin. Egingo duzun hurrengo ekitaldian elkarrekin aritzeko irrikaz gaude. Polite Events. Esperientziak sortzen.